Joseba eta Adrian Zelaia hemen zaudete. Asier Arraiz joan da eta horrez aretezuek. Diru kontu batzuk azpimarratu ditu Mikel Irizarrek, ez dakitzuek diru kontu gehiago azpimarratu nahi zenizkioketen, edo beste zerbait, Joseba? Bai, ni pentsatzen ari nintzen, eredu sozioekonomiko ezberdin horren barruan ez, eta aurrekontu bakar baterako akordioa lortzea gora bera, azken finean, Mikelek esan du ez da diru askoren kontua, baina, deigarria egin zait, esate baterako aipatu du presio fiskala handitzearena, ez? Epe luzeko joera bezala desiragarri izan liteke, baina, kontua da, egungo egoera sozioekonomikoan eta egun ditugun marko politiko eta eskumenekin benetan nola eragingo duen, nola lortzen den akordio hori. Ze Jaurlaritzako akordioa da nolabait gasturako akordio bat. Daukagun dirua zertara bideratu nolabait esateko, edo ez daukagun dirua ez gastatzeko akordio bat, ez? Zerga edo defizitak ez handitzea. Baina sakoneko akordioa benetan izango litzateke, Bizkaian eta Gipuzkoan dauden zerga fiskalak bateratzea. Nolabait ere, zerga bilketari begira eta epe arnas luzeagoko neurriei begira, benetan eredu horiek hurbiltzen diren, edo hor akordioa posible den, edo ez. Eta alde horretatik hor gai asko daude. Administrazio publikoen erreforma posible bat, eta nolabait, pixkat aurrekontu bakar baten eztabaida gaindituko duten minimotako akordio batzuk. Zenbat buru bain bat aburu, ez? Beste Hortarako egiten dugu azpimarra. Nire ustez hitzarmen bat behar da, baina ez bakarrik gastu sozialaren inguruan. Nik uste orain arte egin diren planteamenduak aurrekontuei begira, horretan geratu dira, baina nik uste gastu soziala defenditu behar dela, baina baita ere gastu produktiboa. Eta horretaz inok ez dago esan. Eta nik uste klabe izan dela herri honen paralisiaren aurrean, krisiari aurre egiteko orduan, esan. Arlo politikoan komentatu da, nik oso egia esan apur bat eskorrago naz. Sensazioa da, herri hau geldiri dagoela. Geldiri dagoela zentzu askotan. Hainbeste urteetan esan da, ez daki zer gertatu ondoren, dana konponduko zala, eta justu alderantziz gertatzen ari da. Herri hau benetan ikusten dut guztiz geldirik. Arlo politikoan eta arlo ekonomikoan konkretuki. Hau da, oso estrategia ekonomiko da, defensiboak egon dire, eta gauza niri ustez funtsezko izan behar zana, hau da, gutxieneko gasto publikoa gorde ikerkuntzan. Ikerkuntza ez bakarrik defendiz mantentzeko, baizik da sustatzeko eta prestakuntza sustatzeko ebai, hori ez da egin, eta hori da epertainera bebai, gastu soziala mantentzeko derrigorrezkoa. Zerbait erantzi nahi Adrianak eta Josebak esan duten daren hildo? Nik uste plano ezberdinak nazten direla analizia, noski. Iruditzen zat nik irudipena... Baina lotuta daude, Bai, baina Asierren interbentzioan nik ikusiot, berak ipatu zuen Jaurlaritzan movimentuak somatu dituela, baina nik uste ezker abertzalea oso likido dagoela. Oso likido asko ari dara moitzen, eta iruditzen zait gainera gaur esan dituenetik, iruditzen zait badagoela borondate garbia, ez bakarrik akordiak eskaintzeko, ezik eta akordiak erdiesteko, akordiak lortzeko. Badagoela gogoa, badagoela borondatea, seguruenik, akaso ez da bai da, osnarketa, zenbaiten ondorioz, baina badagoela hori, ordu, zentzu hortan, erratek esaten duen, oso akordio merkea proposatzen dutela, eta oso simboliko izango litzateke, hainbeste urte pasata gero, EH Bilduk ontzat ematea, Jaurlaritzaren aurrekontuak, kasik bestelako kontrapartida guztiak gaztuta, egia da, presio fiskalaren epatu, baina zan aurrerago azpiegituretan badakidu ze gora bera dauden, eta beste zenbait politika eredu sozioekonomikoaren sustapendenako kontutan. Baina, 300 milioi bueltako akordio bat planteatzea iruditzen dela, benetan, esatea, nik akordioa nahi dut, eta espada akordio hori gertatzen, zure itxitasuna izango da. Bake eta elkarbizitza ponentziaren inguruan esandakoak zer iruditu zaizkizue, zoru etikoaren oztopo izan horretan, berak esan du beraien esku dagoen guztia egingo dutela, uste dezuen lortuko dela lan talde hori martxan jartzea, beharrezkoa dela lan talde hori martxan jartzea? Ni hemen igual nago eskor
Batetik zoru etikoaren kontzeptua niri behintzat ez zaidalako oso argi gelditzen, ero ez dakit benetan ibili da zoru etikoaren inguruan, ari dira zoru etikoaren inguruan, baina nik ez dakit gizartera iritsi da benetan zer dan zoru etikoaren inguruan adostu behar dutena, ez dakit autokritika gehiago dan, bueno, bera pixkat azaldu du, prest daudela autokritikarekin azteko, beste batzuk ez hasiarren, eta baina hala ere niri ez zait oraindik oso garbi gelditzen, eta zoritxarrez iruditzen zait hau bai dagoela oso geldik, ezta? Eta batez ere geldik egoteaz aparte, ez dakize puntutan arte ez gauden oso mugatuta baita ere hemen aurrera pausuak emateko. Beti izango da hobea hemen alderdi batzuk ados jartzea presio egiteko estatuari, ez dakize presoen gaineko politikak aldatzeko eta, baina hala ere, kasu honetan ere, berriro, nik uste dut Espainiako gobernuaren politika, Espainiako estatuaren politika dagoela, eta nekez egin daitekela aurrera gai honetan, naiz eta hemen adostasunak lortu zoru etikoaren inguruan. Eta orduan, ni banago arduratuta eta kezkatuta eta eskor gainera gai honekin. Horregatik, lehenengo azpimarratu dudana izan da, bien artean, sintonia hori lortzeko aldarte hori eukitzea ia positiboa dela bera horretan, baina, klaro, gero horrek eduki behar du baita ere izateko arrazoi bat eta edukiz bete behar da. Eta, bueno, justo hau da, nik uste momentu honetan bizi dugun egoera politikoan alde bat oso hankamotz dagoena, eta etengabe gainera estatua ari dena bergogoratzen, ez duela hor keinurik egingo, ez? Eta beti esaten dodana, inoiz Jonan Fernandez entzuten dodanean, pentsatzen dut, ibiliko dira, eroariko dira zerbait egozte, baina bien bitartean denbora aurrera doa, eta adibidez presoen gaineko politikak jarraitzen du krudela izaten, ez? Orduan, ni horretan berezikinago Jonan Fernandezek esango lizuke aurreko aldian esan zuen bezala berak politika penitentziarioan eskumenik ez daukala. Karo, baina esken momentu honetan egoera krudela bizitzen nahi dienak presoak dira. Dispertzioari ez diote nolabait soluzio biderik emana, ez dagoelako... Zuk uste dezu Eusko Jaurlaritzak gehiago intzezakela zentzu horretan dispertzioarekin amaitzeko eta presoek gaur bizi duten egoera hori... Nik uste dut beti egin daitekela gehiago, Maialen. Eta iruditzen zait, gai honetan Eusko Jaurlaritzak gehiago ere egin dezakela. Hala ere, egiten duenean zerbait ere, beti egiten du topo mugarik, mugatuta dagoen esparru batekin, orduan zentzu horretan, hemen ere berriro agerian ipintzen da, estatu propio bat eukitzeak ematen digun indarra. Eta garbi dagoena da, behin da berriro, gartzelak guk ez ditugula kudeatzen, dispertsioa guk ez dugula kudeatzen, eta gehiago egin daiteken arren zen, niretako inoiz ez da gehiegi, pertsonak dauden egoeran egonda eta presoak dauden egoeran egonda, baina, estatu bat dago, eta estatu horrek dauka boterea, eta orduan, horre ere berriro, politika fiskalari buruz hitz egiten dugunean, lurralde antolamenduari buruz hitz egiten dugunean, beti egiten dugu topo, estatuaren subirautza horrekin, ez? Bai, Mikel, Feliz. Ados, egonda zurekin, horretan pausoak oso motela direla, ni ez nago horren negatibo. Poste naiz, ez? Poste naiz. Agian 3 hilabete kanpoan egon naizelako, baina esan nahi, nik uste dut, niri garrantzitsua iruditu zait Hasierrek esan duena, autokritikan jarraitzeko, nik uste Ezker Abertzaleak autokritika egin duela azkeneko urtetan, eta jarraitzeko borondatea, eta importanteena esan du autokritika elkarrekin egiteko. Eta hortarako nik uste gainontzeko, nik uste EAJ badagoela dinamika horretan, baina batez ere alderdi sozialista eta alderdi popularra sartu behar direla hor, eta nik uste pausoak badaudela emateko gurean ere bai, presoen auziari garrantziak kendu gabe, eta ados egonda hori Espainiako gobernuari dagokiola, zalantzari gabe, baina gurean ere badago bidea eta badago zoru etiko horretan zer egin badago ponentzia horretan, eta tira borondatea egotea eta autokritika partekatu baterako... Esaten duzunean badago da egiteko, zer da zuri datorkizuna? Bueno, nik uste gizarte mailan eta bain esango didazue kontzeptu hau oso kristaua dala berriro, baina esan ere... Feliz, guk ez ezkizu golako gauzak esaten. Bueno, badazpada aurre ikusten dut, ez? Berradiskidetze kontu... Ondia ez dutzu esango. Eskerrik asko. Berradiskidetze kontuetan, nik uste dut hori eta horretarako ez degula Rajoyren ezer itxaron behar. Esan nahi dut, prozesu horiek hasi behar ditugula eta pausoak ematen jun behar gerala Euskal Herri mailan. Eta Euskal Herri mailan alderdiek badautela zer esana horretan. Zalantzari gabe, presoen auzia konpondu gabe, zaila da. Ze beti egongo da hor. Baina bitartean ere badago zer egina eta badago zer aurreratua horretan. Eta badaude gizarte mailako prozesuak egin beharra, eta alderdiak aurretik juten malin badira, prozesu horiek nik uste dut erresago egingo direla
toki mailan, denok ezagutzen ditugun mailatan, ez? Eta, bueno... Nik uste bi plano, barkatu, bi plano direla, Felix, eta esaten dosunari ez dotzat kontrarik egingo. Iruditzen zait, zenbat eta gizarte saneatuagoa euki, eta zenbat eta jendearen zauriak estaliago euki edo purgatuago euki, eta hobe, gizarte sano bat eta gizarte indartzu bat, eta kohesionatu bat baldin bada, eta horre bere bidea egiten baldin badu, hobe. Osea, nik horren kontra ez daukate zer, iruditzen zait batzuk pauso plano subjetibokoak direla eta bakoitzak bere tempusarekin egin beharko dituena, baina zenbat eta gehiago aurreratu horretan muskuloa hobeto eukiko dugu. Baina uste dut hori dela plano bat eta gero badagoela beste plano bat. Eta ez dakit edo ez dut ikusten loturarik horrek bide bat egiteak zuzenean eragingo ote duen estatuaren politikaren aldatzean. Ez, baina ez da bakarrik estatuaren, esan nahi den, nik uste bake ponentzia horretan ez dela bakarrik estatuaren politika aldatu behar. Ezke beste eredu batzuk ere eman behar dira. Bai, gertatzen da nik orain bizikidetzan edo pixkat bizi dugun egoera politiko honetan oso hankamotz ikusten dudana justo da gehien kezkatzen abena momentu honetan. Eta ni horretan adoz nago, baina tira, uste dut batzorderi bilduko balitz, eta uste dut lehen esan dudan alderdi sozialistaren eta popularraren esku dago hori biltzea, baina bilduko balitz, bentsat eredu bat ematen jun daitekela beste maila batzuetan ere, bentsat gure eskumenekoak diren mailetan. Eta... Mikel. Nik uste hor, hemen ere planoak, efectivamente planoak eta denborak naztu iten direla. Bizikidetza da arnaz luzeko lan bat, eta urte asko eman bali ditugu elkarren kontramokoka, urte asko beharko ditugu berez ere kohesionatzen, eta bar. Eta presoak ezin diote horri etxoin. Kontua da, zerk atara ditzake presoak kartzelatik, edo zerk hobetu lezake presoen egoera, akordio politiko batek. Nola lortu akordio politiko bat eskumena daukanarekin? Gizarte indarra alderdin bitartez artikulatuta, nik uste dut. Eta hori da arnaz luzeko kontua, orduan hor badaukagu korrapilo potolo bat, nik ez dakit nola askatuko den. Beste kasu batzutan, akordio politikoak atara ditu presoak kalera, hemen akordio politikoa nik oso luzera ikusten dut, beraz, beste zerbait beharko litzateke. Beste zerbait hori zut nundik ikuste duzu, ez dakizu, ez daizu okurritzen, ez? Ez, beti irtetzen zait gizarte indarra, baina gizarte indarra elkarbizitza lan hori aipatu duzue, eta hori egin litekeela beste gauza batzuk gertatzen diren bitartean, uste duzue gizartea hasi dela alderdi politiko itxaron gabe lan hori egiten, gizartean ari direla zauri horiek, aurrez aurre egon diren arteko zauri horiek isten alderdi politiko itxaron gabe, agian beraiek izan direla batzutan ez dakite eredu okerrena edo eman dutenak? Nik inguruan ikusten ditut adibideak eta erutzen zait oso asko edatu eta sakondu beharreko lan badela. Iruditzen zait gurean konfrontazio politikoan izan da bortitza urte askotan, dena termino politiko alderdiko horietan planteatzen dugula. Eta iruditzen zait, eskema horietatik irten behar dugula eta herritarrok baditugula batzutan beste eskema batzuk gauzak analizatzeko, eta eskema horiekin asko zer errezago jarri daitezkela doz gauza oinarrizkoetan. Guk errepikatzen bali ditugu eta bere hortan ekartzen bali ditugu gurera alderdien eskemak, gure artean ere errepikatuko ditugu, parlamentarismoengo dugu txikitean ere, bai. Eta parlamentarismotik ni uste sobran gaudela. Behar dugu gehiago, beste gizartearen beste esparru batzutan izan ditugu. Gurean auzolana oso ohikoa da, eta zenbait esparrutan asko landu dugu. Baina hori politikarekin lotu ezkoia hor nolaiteko koto itxi bat utzi dugu alderdi, eta nik uste hor gizarteak berreskuratu behar duela bere indarra. Bat nator Mikelekin, baina nik uste dut hasi direla, benetan gizarte mailan hasi direla, eta nik behintzat ezagutzen ditut, toki mailako esperientzia asko, publizitaterik ez daukatenak eta kamerarik ez dagoenak, baina benetan gertatzen ari direnak. Herriz-herri egiten ari diren ekimenak. Herriz-herri egiten ari diren ekimenak, topaketak, prozesuak, isilkako elkarrizketak, eta isilkako ez ezkutuko, baina esan edet... Bai, agerian publizitatea handerik gabeko. Hori da, eta benetan uste dut hontan ere gizartea parlamentuaren aurretik doala, ez? Ainhoa. Ez, nik uste dut, zela esplikatu da, norberak gatazka bat eukiduenean, gatazka oso mingarri bat eukiduenean adibidez, auzokoarekin, lankide batekin, gatazka potente bat egondanean, bi aldeen metabolismoak, horren garapen egiteko bi aldeen metabolismoak oso desberdinak dira. Orduan, badago oso plano, niri
errespetatzea ere gustatzen zaidan oso plano subjetibo bat, ezta? Eta gero badaude, aipatzen ari zareten seguruenik dinamika horiek ere lagungarri izango direnak foro batzuk zeinetan jende batek pixka bideratuta edo apur bat laguntzarekin, edo beste agente batzukin ari diren, bide hori egiten, bilkurak egiten, inkluso batzutan igual afari baten bueltan, baina badago plak egiten didan beste zati bat niri, eta da hori, bakoitzak bizi duen prozesuarekin ere, egin behar duela bakoitzari pixka barrutik ateratzen saiona, ez? Osea, iruditzen zait, hau badala baita ere oso plano subjetibo eta intimo bat, ezta? Eta gero, ez dugula espero behar orain danak biribilketan kalera ateratzea, talkarri, osea, uste dut, ez zait oso erreza egiten plano horretan. Ez baina, hori esan nahi duke, esaten dugunean, Euskal Herri Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren eredu sozioekonomiko oso ezberdina da. Eta zer? Ala behar du, gainera, baina gainera, esaten dugunean, ez dakigu independentzia eta independentzia zertarako, ez dakigu sujeto politika norden, ez dakigu galdera funtsezko guztiak erantzun gabe dauzkago. Herri gisa, nahiko garbi, zergatik dauzkago egola. Gai horiek gerten direnean, bakoitza bere lubakitik aritu delako eta bere lubakiko entzat bakarrik. Eta besteekiko ez dugu euki inungo iritzi truke sanorik edo eukiko dugu bakarrik harrika da. Eta niretzat oso importantea izango da fase honetan askatasunez bakoitzak berea botatzea. Nik uste hori ere ez dotzagula beldurrik euki behar, hau da. Bakoitzak pentsatzen duena askatasunez botatzea ere herri honetan ez da erreza izan. Ero zaude nirekin, ero zaude nire kontra, ero zaude identidadearekin oso ados, ero zaude, egin behar dugu hortan bai, iruditzen zait, egin behar dugula danok ere deport kirol ariketa bat, eta esan, pertsona hori ez dago nerekin ados, eta orain aldatu du, ero findu du, ero hausnartu du, ero iritziz aldatu du, ero. Eta hori ere bizka sanidade apur batekin, zerri honetan posizioak hain finkatuta egon direnean, beste batzunen posizioen aldaketak ez dira bat ere ondo ikusi. Eta hortan, adierazpen askatasuna nik uste dela demokraziak daukan ardatz importante bat, eta denok ere jakin behar dugula sartu garen fase honetan, errespetatzen bestea daukan iritzitik. Eta gero ikusiko dugu konsensura nola iristen garen, eta zeintzu diren mahai gainean dauden aukerak, eta bakoitzak ze argudio dituen posizio baterako edo beste baterako. Baina hori, ino zensuratu gabe eta ino zigortu gabe pentsatzen duenagatik. Momentuz, aldaketa oso garrantzitsua izango litzateke ez gatazka desagertzea, bezik eta gatazka zibilizatzea eta gatazka kudeatzen ikastea. Hori da. Eta prozesuak ipintzea horretarako ere, esan nahi dut. Ze bestela badirudi herri honetan iritzi ero batean zaudela, edo bestean zaudela, eta batekoak hori bai dala. Uste dut, sanidade puntu batekin egin behar dugun ariketa bat. Bildurrik ez eukitzea plazan bakoitzak bere iritziak botatzeko. Eta ez horregatik jendea galdu edo jendea irabazi, ez. Bai, iritzi ezberdinak ez duela esan nahi aurka zaudenik, arerioa. Edo zalantza bat plazaratzen duzu momentuan ere ez du esan nahi aizarenik, eta gero personalizatu ere egiten ditugu gauza asko herri honetan, da ustot, horra adibidez, bide bat daukagula egiteko guk ere demokrazian sakontzeko. Nafarroara egingo dugu salto gaur arratsean jakin dugulako Espainiako gobernuak erretiratu egingo duela Volkswagenaren bezaren gainean jarritako errekurtsoa. Goikoetxea Andreak eta Beteta jaunak bildu eta notizio hori eman du Goikoetxea sailburuak. Adrian. Bueno, lehenengo entzun dugu erretiratuko dela errekursoa, gero ez dela erretiratuko, baizik eta suspendituko dela. Bai, eta... Zakigu ondo hori, jakin beharko du zehatz mehat zer gertatzen ari den, ze ondorio oso zeharo diferenteak izan daitezke. Alde batetik, esan dabe argita garbi, orain hasiko direla, negoziatzen. Hau da, gaia ez dela amaitzen, eta pendiente jarraitzen dau, eta baina negoziatuko da. Konbenioaren koordinaziorako mailan. Zeren arabera, zango dut, reklamazioa indarrean mantentzen den bitartean, Espainiako gobernuak mantentzen dau berriro epaitegira juteko aukera, suspensio hitza erabiltzen bada ematen dau baietz. Eta orduan, arrisku politikoa gutxi gara bera bere horretan dirago. Joseba? Ni bat nador Arraizek esan duenarekin, Nafarroa estatu gaia da, eta nolabait elkar ulertzera kondenatuak daude. Hau ez da alor ekonomikoko eztabaida bat. Elkar ulertzera kondenatuak... Madril eta Iruñako egungo gobernua, azken finean batak bestearen dirua behar du eta besteak... Baina horrek bigarren irakurketa bat ere badauka, ez da?
alternantzia posible baten aurrean? Bai, garbi dago alternantzia baldintzatzea ere badagoela horren guztiaren atzean, ezta? Eta azken finean UPNek eskuak lotzen ditu Madrilen aurrean, eta ez dakit ze akordiotara iritsiko diren, baina ikuspuntu ekonomikotik bestela eztabaida hundirik ez daukan gaia izango litzateke, baina 1.500 milioiko faktura bat orain Nafarroako gobernuari luzatzea zula hundi xamarra. Baina esanguratsua da justu hori, orain eskandalua bestearekin dago, hau da, barkatuko dizut, reklamatuko dizut, baina nola favorezko tratu bat eman dion, baina hola modu guztiz arbitrarioan Espainiako gasunak Nafarroako gobernuari interesan zegoelako. Berez, 500 milioi urtean zen zorra, 25 milioiekin regularizatu apuntatuko dugu, eta besterik gabe, hau da, nola erabili dut, orain arte ere, zaneteke, UPN faltsuan, bere kontuak faltsuan kuadratu ditula. Zor hori ez da zor deklaratu bat, zor jaulkidan zor bat, izan da, mesedezko zor bat, menpekotasuna areagotzen duna. Orduan, Nafarroaren soberania hor gelditzen dela guztiz kolokan, hau da, hortik obatuko zaitut, eta bai, noski, orain izan daiteke alternantzia bildurtzeko, baina izan daiteke baita ere alternantzia uspotzeko, zailtasunak izango ditugu, baina gutxienez gure eskasian biziko gara, eta ez beste batzuk barkatutako zorren kontura, ez da? Nola edo ala alternantzia baldintzatzeko, eta hauteskundeetarako hilabete gutxi falta direnean, askotan esan dugu, ez politikan kasualidadeak gutxitan ematen direla, ez? Eta ez dakit auspotuko duen edo urrunduko duen, baina, desde luego, baldintzatuko duela, Adrianeko entxe esan du, ez? Ikusi barko dugu suspensio hori zertan gelditzen den benetan, eta negoziazioa bukatzen da hauteskunde aurretik. Goikoetxea sailburuaren eskutik ezerk ez gaitu herrituko, nik uste dira altura hauetan. Kasualidadea ere espaldin badago, ezer kasualidadez gertatzen da politikan, esanguratsua da albistea Goikoetxea Andreak ekarri izana. Bai. Bai, nik uste dut Arraizek esan duena, ni ere bat nator Nafarroaren kasuan gertatzen diren ez dakit kontuekin, eta orain kontatzen ari garen hau ere da pixkat surrealista, ez da? Segun ze perspektibatik... Ikusi barko da UPIdek zer esaten duen, ez da? Bai, nik uste dute eskupeko baldintzatu horrek, benetan goiti bera baldintzatuko duela Nafarroa ez nator bat Mikel uste horrekin. Nik uste dut gertatuko zaiela pixka Puerto Ricori gertatzen zaiona. Hau da, Ameriketako estatu batuek ematen dizkioten laguntzetara nolabait ohitzen dira, eta gero horri burujabetasuna frente jartzea oso zaila da. Azken finean, gobernu horrek gastu maila bat ahalbidetu izan duelako, eta hainbat jende bertan goxo zen. Are gehiago krisi garai batean. Baina baki, hogei napar 600 baten sartzeko zerin behar dan, ez da? Naparri esatezkeo zer. Zuek hain arro zaudete eta hain menpeko zarete? Bueno, izan daiteke. Izan daiteke... aldebiko txampon ez daiteke, larpegibiko txampon. Barkatu parentesitxo bat egiteagatik, badakizu da honetan Puerto Rico aipatu duzu, Joseba. Puerto Ricon mugimendu bat egon da Espainiako erkidego bihurtzeko. Eta, bai, kontrako prozesua. Estatu batuetan egon da, komentatu da, Puerto Ricon badagoela mugimendu bat Espainiara bueltatzeko eta 18. erkidego bihurtzeko mugimendu bat. Hauetakoak ere gertatzen direla. Erabakitze eskubidea baita Puerto Ricorentzat. Danontzako nahi dugu erabakitzeko eskubidea. Ebolaz minutu bat, Espainian gaur beste konturik ez da izan. Ez dakit zerbait esan nahi duzuen. Nik ez dakit, nik momentu batean... Aurreratuko dudan bakarra da, guk gaur Osakidetzako osasun publikorako zuzendariarekin hitz egiteko aukera izan dugula, esan digula Euskal Herrian ustezko kasutzat jo dituztenak, danak deuseztatu dituztela, ez dago lehenelako kasurik, ez dago alarmarako motiborik, Osakidetzak apiriletik protokoloa martxan duela, eta orain gainera berraztertu eta berritu egingo duela langileen artean, protokolo hori. Nik hemengo ari buruz ez dakit, imaginatzen dut, esan dagoa betetzen hariko direla, baina Madrilgo ari buruz bai, txapuza hitza datorkit burura, txapuza estalezina, gainera, laguntzaile honekin gertatu dena. Hau da, zuzenean fisikoki harremanetan egon da gaixo honekin,
horrengo honean oporretan juntzan, bera hasi zanean sukarra antzematen, esan zu, hola eta hola eta ez, oaindik ez daukazu eta 18,6 zoaz etxera, hori dalako protokoloak gaintzen duna. Bigarren aldian bera juntzan maskarilakin zerera eta oraindik ere zuten eta berak egin ibilitako ambulantzia gero ibili da Madrilen jarraitu du inungo zerik egin gabe. Eta halako batean hori bai, zalaparta sortean, baina protokolo aplikatu digu, uste 6. 7. egunetik aurrera eta behin are gehiago, esan dute protokoloa errebizatzen behar dutela, noski. Txapuza erabateko izan da alde hortatik. Eta honen azpian badago beste kontutxo bat, azpimarratu nahi dugena baita ere, eta zait importan, Manuel Vicente aipatzea hemen, Parisen idatzizulako zutabe bat oso indartsua irituzteana. Zentzun, misolari hauena ez zuela ondo ulertzen, bizi oso bat eman, elkartasun planteamendu bat eginean laguntzen, eta ia, 70 ez da izan bat urtekin, biziaren azkeneko zatian, derrepente gaixotu diren momentuan, derrepente etorri behar hori, eta dakarten guztia ekartze hori kuriosoa da, bitxia da, segura asko ez du oso ondo, ez da oso koherentea, ez du ematen oso koherentea, aurretik indako alegin guztiarekin. Nik beste kontu bat ere bai, beste aspektu bat azpimarratzeagatik, nik uste deno dakigula osasunaren kudeak eta erkidegoen esku dagoela, eta Madriden bereziki oso eztabaidatua izan dela azkeneko urtetan, orain dela gutxi sententzia bat atera zen Ignacio Gonzálezen gobernuaren kontra, privatizazio prozesu bat atzera botatzen, eta, Madrideko ospitale batzuk ere kudeak eta prozesu horretan daude, esku pribatuetan. Agian ez dauka zer ikusirik protokoloaren aplikatze honekin. Nire ikusten hausnarketa horretara eraman behar gaituela baita ere, ez? Osasunaren kudeak eta nola egiten den, osasuna ongi publiko bat izaten, eta benetan ze kudeak eta prozesu eramaten den, eta Madriden eraman den, eta Valentzian baita ere, eta Pepek Ana Matok esan dezake, berak ez duela zuzenean kudeatzen. Baina bere alderdiak gobernatzen duen erkidegoetan eraman duen kudeak eta ereduak, azkenean, eragin hauek izan ditu, ezta? Eta nik uste horrek baita ere hausnarketara eraman behar gaituela, zein den nahi degun osasunaren kudeaketaren ereduari buruz, ezta? Bai, sortzen da nik uste dut, sakoneko eztabaida hori ere badela, ezta? Orain ateratzen da gai hau, eta tartean badago privatizazio salaketak badaude, eta horrek dakarren igatzea nolabait osasunean, kasu honetan osasunean, hezkuntzan izan daitekeen moduan, ezta? Privatizazioak berak zelako merketzea eta igual zelako kalidade jetxiera ekar dezakeen, eta uste bi plano direla, horregatik uste kontuz erabili beharrekoa dela, igual gertatu da, eta privatizaziorik egon izan espalitzere, igual gertatuko zen, eta nik uste horre ere badaukagula. Gertatzen ari zen Afrikan, eta ez zuen inor bat ere preocupatua. Eta hori ere egia da. Milaka ari dira biltzen, eta hemen jartzen dugu fokoa, beste batzuren bizitza. Europan kutsatu da lehen aldi izan. Afrikan kutsatu daitezke mila hil daitezke, orain dela urte asko ari da gertatzen nauz, ez da pandanudako kontu bat. Eta Europako giza eskubideen zerak auzitegiak berriz ere zigortu du Espainia, torturak ez ikertzeagatik hainoa. Bai, 6. aldia antza da, eta 2 isun jarri ditu, 2 kasutan. Terriblea da, nola dan, Beatriz Etxeberria eta gainera, oso besteak beste, sexu erasoak jasan izan dako torturak dira, eta nik uste gordina dela eta kuriosoa dela, entzuten ditugunean, ja zelako, ez dakit normalidadez, barneratzen ditugun, horrek ere ematen du pixkat gizartearen, demokrazia mailaren eta asaldatzeko gaitasunaren neurrian undagoen, ez da? Baina ez dakit asko axolako zaion gobernuari, Espainiako gobernuari. Ez dakit honekin hasiko ote den aldatzen benetan politika, Bosgarren edo 6. aldiz iritsi zaio hau. Terriblea. Bueno, ez da txarra. Gaur arratsaldean azpimarran Goirizela egon da, Gabakas auziari buruz eta hitz egiteko, eta esaten zuen kontuan hartzeko hau ez ikertzeagatik dela, ezta? Edozein kasutan iruditzen zaiola. Sinesgarria dela salaketa eta ez ikertzea. Ez ikertzeagatik dela, eta lortu beharko litzatekeena dela edozein giza eskubideren urraketa ikertzea. Zaila dana da, ulertzen nola dan posible horrelako politika eraman duen da eramaten duen gobernu batek bere burua demokratikotzat definitzea, autodefinitzea. BBVA-ari buruz hitz egingo dugu minutu batean, Adrian Zelaia, zer iruditzen zaizu? Urteroko aurre ikuspena ezagutu dugu gaur, eta hazkunde ekonomikoaren aurre ikuspena jaitsi egin du.
eta bueno, arduragarria dela iruditzen zaigu jeiste hori, naiz eta, bueno, zuk behin baina gehiagotan abitxatu zen digun igotzera zijoar den, ez dakit, ahots korronte hori agian pixka bat eutxi behar genduela, ez? Bai, bueno, nolabait mai gainean dagoen giroaren arabera mugitu dire. Hau da, aldaketa ez da horren handia. Aurreikusten dira, datorren urtera begira, 2 dezima. 2 dezima, 0,2. Hori da, 0,2 jaitsi dira, datorren urtera begira aurreikusten dira, 1,8 ibongo dala, eta barne produktu gordina. Hor, aldaketa handirik ez dut uste igertzen danik. Nik uste dut horrako txostenetan importantena da politikain inguruan proposatzen dela. Eta txostenago oso interesgarria izaten da askotan alde horretatik. Kasu honetan, egiten diren proposamen funtsezkoenak, alde batetik, ohikoa den moduan, lan merkatuan, euren ustez egin behar diren, hartu behar diren neurriak. Bestatetik aurrekontuetan... Asitakoei jarraitzea okerrezpanako, ezta? Eta guretzat oso importantea dabe bai, horrekin batera, azpimarratzen dabe, elkargo autonomoan funtsezkoak direla, betire prestakuntzan eta ikerkuntzan egin behar diren esfortzuak, bai presupuestoan aldetik eta bai reforma estrukturaletan. Eta ez gabiz arlo horretan ezer egiten. Oin egun batzuk Ibarretxek berak esan zuen. Herri hau azken hamarkadetan izan dela lehenengo mailan egon dela ikerkuntzan egin diren esfortzuetan eta galtzen ari garela posizioak. Eta inok ez dago ezer esan orain arte, eske gai klabea da, zein puntraino gure krisiaren aurkako politikak, ez dakit krisiaren aurkakoak izan diren, edo izan dira urrengo urteko aurrekontuak onartzeko tresnak eta punto, ez da? Baina falto izango ikuspegi estrategiko ikaragarria izan. Zuk gehiago jarren dituzuko aurpegiak, hazkundearekin harremandua egon daiteken Alemania eta Frantzian. Bai, bueno, Adrianek esan duenarekin lotuz, txostenak epatzen duen gauzetako bat da, euskal esportazioek azken 3-4 urteetan, Espainiakoek baino desentez hazkunde txikiagoa izan dutela, ez? Eta molte heltze horren barruan dago, besteak beste, itxura batean Frantzia edo Alemaniarekiko duten menpekotasuna txikitu ez, baizik eta hunditu ere egin dela, ez? Eta biztan da, eta jetxiera horren arrazoia nagusiki Europatik dator, ez Alemaniak eta batez ere ez Frantziak, ez dutela euren garairik onena bizi, ez? Eta gaina, Frantzian nik uste pilpilan dagoen arazo interesgarri bat da, batetik dago Asamblea Nazionalak aurrekontu bat onartzeko aukera handia dauka, ez da? Segurasko bere gogoz babestuko luken aurrekontua prest dauka, buruan dauka, eta aldiz hori joango da nolabait Bruselako teknikari batzuen azterketa gainditzera, eta hor nolabaiteko talka bat gertatuko litzateke Asamblea Nazionalak bere kabuz nahi duena bozkatuko balu, nork eta Bruselak nolabait alto edo emango liokelako, ez? Orduan hor badago gatazka potentzial handi xamar bat, gure Europaren kontraesanak agerian edo ageri xamar uzten dituenak, pentsatzen dut aurrez negoziaten jardungo dutela, azken finean nolabait Asamblea Nazionalaren naia eta Bruselaren teknikoena bateratzeko, ez? Baina soka luzeko ez da. Ez dago de gol begira. Frantzia hola humilatuta. Nazio arteko diru funtsak ere hitz egin du gaur, eta aurreko uspenak ere ez dira baikorrak, batez ere euroguneari begira hain zuzen ere. Bai, ez dira baikorrak, baina, lehen esan duguna, orain bertan, nazioarteko diru funtsak azkenotan batez be asko okertzen da, aurrekuspen guztietan utz egiten da, baina batez be nik uste dut importantzia dela ikusteko giroa, ez da? Espainiari nahiko aurreikuspen ona egin dio. Bai, konkretuki ere Espainiari egin dio. Da batez be, Europara begira zer gertatzen. Horregatik azpimarratu eta eurogunea, Baina, ikusteko giroa arlo ekonomikoan zen izaten ari dan oso adierazgarria da, ez da? Azken 2-3 hilabetetan nola jauzi diran lehen 3 hilabete oso baikorrak ziren espektatiba guztiak, ez da? Lehen aipatu duguna, ez da? Hor Europan Ukrainiarekin eta Rusiarekin aurkako sanzioak izan dira, momentu batetik besterako. Hain zuzen ere, zuri eskandalu historikoa iruditu zaizu, Adrian, Estatu Batuetako lehendakari ordeak ostegunean bertan berratsi edo egizatatu duena, ez da, Europar Batasunak ez zuela nahi Rusiaren aurkako zigorren estrategian sartu eta Ameriketako Estatu Batuek derrigortu egin dutela.
Bueno, egia izan, Joe Bidenek egin zituen deklarazio horiek Harvardeko unibertsitatean, eta, bueno, Joe Bideneri behin baino gehietan egiaz egiten zaio, bueno, behar ezana, ez da? Baina, kasu honetan oso eskandalo historiko bat ala, ni ustez, bai. Seguru zaude egiaz egiten diola edo nahi izaten duela? Noizbenka gauzaren bat botoko nahi eta, bai, eta hori zanek igual, kasua. Bere inizialak eta Jose Luis Bilbaorenak bat zatoz. Zuk atera dezu, Gogor da Bilbao. Unai Rementeria izango da Eusko Alderdi Jeltzalearen diputatu nagusiterako hautagaia. Bai, ez nik ez dute zautzen, Unai, txantxa batzen baino egia da. Jon Biden honek pixkat adierazten duenaren hildotik, Europak zer galdu asko izan dezake, ez da Ukrainako kontuan, baina Alemaniako langabezia ehundik posta zazpikoa da gaur egun. Orduan, horrek ematen dio beste talaia bat eta beste lasaitasun bat, ez da, nire ustez nintzak gurean ez daukaguna. Baina Europa osoan, Alemanian da, igual neurri, Rusiaren aurkako neurrien aurkako joeran nabariena dagoena, gizartean, enpresarien artean, eta barrez. Bueno, nik uste oso momentu klabea da, eta oso gai historikoa izan daitekeela, oso arraro dalako. Horren argi eta garbi, estatu batuetako horrelako agintari batek, onartzea horrelako prozesu bat holan gertatu izatea. Eta Europaren historian nik uste klabe izan daitekeela, bueno, oin hilabete batzuk hauteskundek, Europar Parlamentorako hauteskundea edo gogoratzen bagara, justu hauteskundeen ostean, alderdi guztiek esan zutena. Hau da, euroskeptikoen igoera ikusita, dan aldatu behar da, jarri behar gara hiritarrei entzuten eta barrez. Eta hortik 15 egunera, Ukrainen krisia hasten da, eta jakinda, Europear guztiak gauzala San Signoro, zigorroien aurka, jakinda, enpresari guztiak gauzala zigorroien aurka, men egitea, estatu batuetatik datorren agindu edo imposizio bateri. Zalantzetan jartzeko moduan, beretan Europar Batasuna sistema demokratiko bat da, alabeste gauza bat. Hau da, zer ibigera dago, Europako biztanlei, alabeste zehor. Europar Batasuna demokratikoa ez dela, nik uste dut nahiko argi dagoela, baina orain komisario berriak egiten ari diren agerraldi honetan, Federica Monllerinik atzerriko komisario berriak uste esan duela Rusiarekiko harremanak berpentsatu egin behar direla, ez? Italia izan da batez ere gehien defendatu duena santzioak ez jartzea, ez? Eta bera izatea, Italiana bat izatea atzerritako arazoetako arduradun berria, ez dakit posizio hori errebisatzera eramango duen, baina, adierazi du Europar Legebiltzarrean, ez da? Interesgarria da gaia dudarik ez dela, eta jarraituko dugu. Unai Rementeria esan dizut, orduz Jose Luis Bilbaoren ordez izango dana, hautagai berriak ezagutzen ari gara, hauteskunde kanpaina erdi gainean. Garbi geratu da hauteskunde kanpaina gaur. Nik ez da gire txiki bat aprobetxatuz bi ekonomilariak laguna diela. Nik ekonomia ikasi nun, ez zait asko antzematen, baina nik ekonomia ikasi nun, da gogoratzen dut orduan definizio bat entzunula, grazia hondientzean debal horretik ez duen karrera bukatu, esaten zuen, ekonomia dela iragana iragartzeko zientzia. Eta orduan pentsatu zen duen pitonisa bezala ezen dula. Hora, nire beste dut, zeak egin duna, aurreko espen hori zeagari buruz, 2 puntutik 1,0 jetxita da, nola Alemania ia badakigun, Alemania zer sartu dela, horrek ondorioa izango dula, baina beti iragantetik abiatu, eta iragana iragartzeko zientzia. Gaur da, egun berezi bat, eta esan behar dugu, pasaden hastian, esan gendula, justu Europa eta estatu batuen artean gertatutakoa, komentatu gune, eta hurrengo gunean, estatu batuen lehendakari ordeak esan zuen gertatu zala guk esan dakoa, orduan, kasu honetan, asmatu dugu. Ez erik esan, Zuegonak izango zaten, ez ekonomilariak ezik eta aztionak. Dudari gabe, Adrian Zelaiga, Joseba Barandieran datorren dastan elkar ikusiko dugu berriz ere. Mila esker gurekin izateagatik. Patxi Zabaleta izango da gurekin. Hitz egingo dugu Nafarroari buruz, hitz egingo dugu Volkswagenari buruz seguru aski, eta beste hainbat konturi buruz. Ainhoa Larrañaga eskerrik asko, Mikel Irizar eskerrik asko, Felix Arreta mila esker, datorren astean edo ikusiko dugu elkar, ezagian astearte gauean, baina badakizue Jaun Andreok arratsaleko 5 eta 4:00 7 gutxitara egunero azpimarratzen ditugula egunak emandakoak, eta bihar ere ordu horretan zuen zain izango garela. Bihar arte.